Aitor Arregi, Jose Mari Goenaga eta Jon Garaño, kaixo egunon. Estreinu eguna duzu gaur, nola esnatzen zarete alakoetan? Normalan urduri, ezta? Ni bentsat urduritasun puntu batekin. Kasu honetan nik uste pixka eta raroagoa izaten nahi dela, ze, kao, proiektu osoa edo amaitu genuen maiatzean, orduan denbora asko pasada eta beste proiektu batzuetan sartu gea, eta hau izan da berrir ere, ez dakit, ezaguntzar bat edo berrir ere topatzea bezala, ez? Orduan, alde batetik han pixka bat deskonektatuta, baina nire kasuan behintzat estrenatzen dalako pozik, eta pixkat beldurrez. Arduratuta edo urduri baino gehiago, beldurtuta esango nuke, aber jendeak nola hartuko duen, eta ze eritzi izango duen, ez, horren esperon. Gero gertatzea, baita, karo, ez dugula inoiz seriek egin, eta ez dakigu oso ondo ere, ez, plataforma dago batzean, ez dakigu oso ondo estreinua, ez da oituta gauden estilo bateko estreinua, orduan, ba, bueno, horrek ere sortzen duelako, gogo bat edo ikusteko nuen zungoan. Bai, estreinu eguna badelako, baina Balentziagaren estreinaldia ezberdina izango da, Loreak edota Handia edo La Trinchera Infinita pantalla handian, hau aldiz izango da, plataforma baten bidez, jendeak ikusiko du bere etxeko intimitatean. Ez dakit horrek ze puntutaraino baldintzatuko duen eguna bere, estreinua bera, erreakzio hori ez da ikusiko ez da ere. Bai, jakina gainera San Sebastian bezpera dela eta jende askorentzat biharko eguna ez dela egun errixe izango, ba, bastakit egun egokienak diran, ba, seri bat ikusteko, ez da, baino, bai, eta horri gehitu behartzaio, sei kapituloko telesaila dara, ez da, orduan goituta gaude jendeak, ba, pelikulatasi eta egun berean, ordu batzutan bukatza, ez da, eta horrein ez dakik egunola izango den, batzuk behar bada ikusiko dute hasieratik bukaerara, ez dut uste, arrapaladan, baina normalena izango da, ba, egun batean kapitulat ikusi, urrungan beste bat, eta orduan edo azte betera urrungo kapitula ikusi, edo hilabetera, ez dakigu benetan jendeak nola kontsumituko duen, ez da, eta hori berria da baita ere guretzat. Guga behotxuta, hori, ba, azte bukaren estrategia nion pelikula bat, ba, azte bukarortako datuek beriela igande jakitea, eta gero egunez, egun baita pixkat ba, berrizten doaz datu horiek, eta, bueno, oso esango eke matematikoa edo dela, ez da, kasu honetan, ez dakiko zondozela izango da, ez dakiko datu horik pasatko dizkibuten, normalmente olako zeak eta esaten da, barrakazta ukidu ez duoki, baina ez dizartzen datutan, eta, bueno, ba, ez dakit. Ba, nik uste plataformak oso asko zaintzen dutela, ez, ze informazio eman, eta ez bakarrikan jendeari, ikuslegoari, eta bar, baizik eta guri ere, ez, orduan ikusiko dugu, ze datu partekatzen duten, ez, gurekin. Zuek nola kontsumitzea gomendatzen duzu, eh? Banaka, tartetxo bat bataren da bestearen artean utzita. Ziurrenek iritzi ezberdina ditugu, nire kasuanik gomendatzen dut egunean bat, behintzat ez da hola seri bat bata bestearen segidan ikusteko mokua izan daiteke, baina ez dakit, iruditzen zait, gehiago gustatzen zaitela, ba, prozesatzea, ez da, o, jendeak prozesatuko balu kapitulo bat, eta urrungo unean beste bat, eta niri aukeran horrela gustatuko litzareke. Egunean bat, baina ez da, ella lehenengoan gelditu, ez? Iko zintzala. Jarri izala hor pixka bere, bori, disiplinatxo hori edo. Baina horretarako ez, kapituloaren bukaeran bete goten da cliffhanger bat. Gose pixka bat sortzeko eta jendeari... A ber, kasu honetan ikuste dut, Cristobal Balenciaga seria ez dala ez da ere ba ohiko serie bat, ez? Cliffhangerreak dituena eta, bueno, badaude igual gauza txiki batzuk edo, ez? Ba, gian batzuei edo, ba urrengo atala ikusteko edo motibatu diezaiekena, baina... Nik uste orokorrean atal bakoitzak historio txobat kontatzen duela, naiz eta guztiok batera ere, pues, ba, koherentzia bat eta historio bat ere kontatu, ez? Orduan, edo hori txaiatu geha behintzat egiten, eta ez geha oso obsesionatuta egon formulekin, hau da, ez dugu bilatu izan nahi, bueno, ba, honek amaieran horrelako gantxo bat izan barra daka, edo egitura aldetikan, arau batzuk edo bete behar ditu, ez, atal bakoitzak. Orduan, gero egia da, nahiko iruditzen zaigu behintzat, nahiko homogeneoak geratu diala kapituloak, bai iraupen aldetik, badaude batzuk pixka bat luzeagoak, beste batzuk motzagoak, baina nik uste
badagola beraien artean edo koherentzia bat, ez? Baina hori esandakoa ez gea horrekin gehiegi obsesionatu. Sail bat da, telesail bat da, esan duzu etxean, norberak bere intimitatean ikusiko duena, orain arte egin dituzuenetatik diferente, neurri eta erritmo ezberdinetan kontsumitu daitekena, eta horrek zuen lan egiteko modua aldatu aldu? Nik uste baiet, bueno, azitza dimensiotik, zeiataleko seri bat egitea, sail telesail bat egitea, batzuk esatu dute zei, ez da inbeste, baina guretzako izan da hiru pelikula bat aztien atzian egitea esala segidan, ez? Eta hori alde batetik, esfortzu aldetik. Baina gero aparte, horrek eskatzen duen pixkat zu otxuta zauden lan egiteko era horretara narratiboki, ba nola eraman, ez? Osea, atal bakoitzak, Josemanik esan duena, ez? Atal bakoitzak historia kontatzen du, baina lotuta egon behar dira historia horiek, badago trama orokorrago bat eta transversalago bat edo ba, bukaeran edo auki behar duena bere zea estanda hori, eta bueno, ba, pixkat gauza horietara ez ginen ohituta, eta horrek ere behartu gaitu ba, gidoia egiterako eran, pentsaterako momentuan, ba, baita pixkat ikustea, bueno, ba, ez da, nun dijun gaitezke, nun harrapatu esakego ikuslea, baina askotan igual da, baina, bigarren atala kontu zibiliz, bigarren atalakin zerbait erakargarri ez badugu egiten, abertz jentia pasakoen hirugarren atalera, osea, auki ditugu ez tabi batzuk, ez ditugunak inoiz auki, ez? Antzekoak agian bai, baina ez horrelakoak, ez? Eta, bueno, bai, seguramente, bai, bai aldatu dugu lanitxeko era, baina beti mantenduta esentzia hori ez da bai da, konstante batena, ez? Gainek asuntan Lourdes Iglesia segunda gurekin, hasiratik bueno, beak ekarri zuen ideia eta bueno, pixkat izan da Nikola gohatzen duentzet, ez? Urtebeteko gidoi lanketa bat eteni gabea, batikante. Horreten ginen zea bilera gelan ba orduk eta bueno, ba bai azkenen hau atera da, ez? Eta nik esango nuke, bai, alde batetikan gure igual lan egiteko modua gauza batzutan aldatu dala, baina batzutan ere ez dakizu hori seria dalako izan den, edo baita ere seria hau dalako, ez? Esan nahi dute honek bazitun bere izitasunak, ez? Jantziteri aldetik, bueno, ba, garaiko filme bat da, baina garai zehatz bateko filme esaten dut, baina seria, ez? Eta horrek, ba, departamentu batzutan edo lan asko eskatzen zuen, ez? Batez ere, ba, hori, jantzietan, ez bakarrik ja Valentziagaren jantziak edo sortzerako orduan, baizik, eta agertzen dian figurante guztien jantziak, bueno, jantziteria sortzeko, ez? Eta orduan hor nik uste, hori jantzi departamentuko edo jendeak bina zanburua, baina hor jende asko egon dalanean, ba lan asko izan du egiteko, ez? Eta horrek guri ere eskatzen zigun, ba maila horretan egotea, ez? Eta beraiek behar zituzten gauzei edo erantzuna ematea, ez? Aipatu duzu Lourdes Iglesiasen gidoiaren gainean egin duzuela lan, bizitza erreal bat eta azkenean pantailara eraman duzuena, baina modu fikzionatu batean kontatuta. Hori ze puntutaraino izan da erronka, nola egiten da hori? Bueno, azkenean hor beti dago fikzio bat egiten ari gara, ezta? Hori kontuan eduki behar da. Baina jakina, pertsonaje erreal batean oinarrituta, orduan hor dago pixka eta borroka, ezta? Ze punturaino kontatzen dezun benetan gertatu zena edo asmatu beharreko hori. Gaina Valentziagaren inguruan, Cristobal Valentziagaren inguruan, ba ez dakizkigu gauza asko, ezta? Idatziak behintzat, bueno, desente idatzi da berari buruz, baina berak kontatutako gauza gutxi dago. Dakigula behintzat bi elkarrizketa baino ez zitun eman, biak ere eman zitun behin erretiro hartuta, eta orduan beti izan da oso pertsonai enigmatikoa, ezta? Orduan, bueno, entrevista horiek oinarritzat hartuta eta baita ere irakurrita, liburutan, egin diren dokumentaletan, baita ere saiatu gara eta lortu dugu, ba, berara ezagutu zuen jenderekin egoten eta pixkat, bueno, beraien ikuspegia ba entzuten. Eta azkenean, ba, guzti horrekin, hori guztia batuta, ba, guk sortu dugu gure Cristobal Valentziaga, ezta? Horrek ez du esan nahi Cristobal Valentziaga benetan horrela zenik, baizik eta
gure Cristobal Balenciaga horrela horrela dela, ezta? Orduan ba jakina, gu ez gera bere intimitatean egon, ez ditugu bere elkarrezketak, benetako elkarrezketak ezagutzen, ez bere, bueno, amets edo beldurrak ez ditugu ezagutzen, baino imaginatu ditzakegu, ezta? Eta hortik antiraka atera dugu seria. Cristobal Balenciagaren bizitzaren Frantziako garaia kontatzen du zuen lanak, Donostian eta Madrilen ibilbide arrakastatua izan da gero, ba, 37an Parisera bere lehen bilduma aurkeztuen duenean, orduan hasiko da historia. Bere figura, Balenciagaren beraren figura ezagun altzitzaizuen aurretik? Bueno, zerbait bai, ba, Balenciaga museora junda, eta bertan ba, ba ezagutzen duzu pixka bat, ez, bere lana, eta... Eta ez dakit, pentsatzen dut igual bakoitzak bueno, percepzio desberdin bat zuela, nire kasuan adibidez oso interesgarria iruditzen zitzaidan artista bezala, ez? Baina egia esan sekula ez nuen pentsatu berari buruzko edo filme batean lan ingo nuela eta gutxiago oraindik serie batean. Baina egia da gero Xabi komentatu zigunean bueno, ba, Lourdes Iglesiasek hau proposatu du eta momentu hartan iruditu zitzaigun, ez? Pentsatzen bakoitzari maila desberdinean, baina hor bat zeola aukera bat, ez? Ba, bueno, garai zehatz bateko plastizidadean lan egiteko eta oso erakargarria egiten zitzaigun mundu hori, ez? Eta gero baita ere ba Balenciagaren inguruan edo dagoen misterioa, ez? Egia da hor kontraesanen batean sartzen gehala edo sartu nabaritu genuen agian kontraesan batean sartzen ginela ze bera misteriotsua bada berez da ez dakigulako gehiegi berari buruz, ez? Orduan bere intimidadean edo sartzeko esfortzu bat egiteak suposatzen zuen nolabait nola mantendu, ez? Misterio hori baina bere intimidadean sartuta, ez? Eta hori guretzako erronka handi bat zan, ez? Eta bueno, ez dakit oso ondo. Ja, gero, nik gehituko nioke horri baita ere zala izaki bat sartzeko ba sormen edo sorkuntza prozesu batean, ezta? Eta aitzakia ematen zigun, ba hitz egiteko baita ere ba gure lanbidetaz, adibidez, ezta? Nez eta oso desberdina izan, baino bai bueno, interesgarri egiten zaigu ba hor bizi ditugun ba frustrazio, krisi, poz eta gauza guzti horiek ere ba serie batean adieraztea eta zentortan Balenciaga erakargarria zen, personaje erakargarria zen. Ba, gu beti saiatzen gea ba handian ere hala izan zen, ez? Edo Trintxera Infinitan desberdina zen, zetzan pertsonaia real bat, baina bai pertsonaia real askotan oinarritua, ez? Beti saiatzen gea nolabait gure islada edo pertsonaia hoietan edo bilatzen, ez? Edo pentsatzen edo nik uste gure bileratan edo idazten hasi aurretikan beti hori guretzako garrantzitsua da, ez? Esatea, baina guk zergatikan kontatu behar dugu hau edo zergatikan kontatu nahi dugu? Ze esan dezakegu honen inguruan, ez? Eta orduan astentzea pixka bat dituzun datuekin edo ba nolabait elukubrazioak egiten, suposatzen, gauza batzuk badakizkizu, baina beste batzutan esatezu, zeatik antzan horren misteriotsua, zeatik antzan horren hermetikoa, ez? Eta hori pixka bat bere lanarekin lotuta, ba, seginan baita ere kontrol beharrarei buruzko gogoetak egiten, eta hori ere nolabait saiatu gea serian sartzen, ez? Orduan, guretzako beti oso garrantzitsua da nolabait ba, pertsonaiari buruz hitz egitea, baina baita ere nolabait pertsonaia horren bitartez guri buruz hitz egitea, ez? Denek aitortzen zioten josten zekien diseinatzailea zela tartean Coco Chanelek, ezta? Eta horrek ematen ziola gaitasuna prozesua hasi eta buka bera kontrolatzeko, zuk aipatu duzun kontrolatu behar hori. Hori izan zen agian bere arrakastaren gakoa eta neurri batean agian gainbera esatea gehitxo da, baina amaieraren gakoa baita ere? Nik uste baietz, osea, bueno, hori da gai nagusienez bada, nagusietakoa gure telesailen da, hori horrela da, ba, ikusi genulako pixkat hortik, bueno, Jose Manek zan du moan, itzekin genezak gela gutaz, eta baita oso esanguratsua zelako, ba, bere dakigun informazio printza horietatik eta bere personalidadea ari buruz gehiago jakiteko, ez da? Esan duzuna, ez? Itxiera, ez? Beste etxe modako etxe askok
ba hiltzen danean sortzailea, ez? Ba jarraitu egiten dute normalean. Baina ba eta hori ikusleak ikusiko du, ez? Bizkat hitz egiten dugunean hortaz serian, telesailean, baina justo hitz egiten danean hortaz, ba gau beak nahi izan zuen nolabait, ba bueno, nerekin amaitzen da Balentziaga etxea. Ez da hori garbi utzi, ez? Gero ja beinilia bat, ba beste gauza batzuk gertatzen dira, baina guk antzematen dugu hor atzean bai dagoela obsesio bat kontrolakiko, ez? Osea, ezin du kontrolatu kontrolakiko daukan obsesio hori, ez? Eta hori zitzaigun oso humano aldi berian, eta oso interesgarria psikologikoki. Ze, nolabait, aipatuzun gainbera hori baita dator, beak kontrolatzen dulako sorkuntzaren aspektu guztiak, guk askotan aipatzen genuen, goatzen zigun gure mundura ekartia, zinemaren mundura ekartia, Stanley Kubrick bat, ez? Stanley Kubrickatik beti izaten da bere prozesu guztian egon behar zela, dan aukeratzen gido, ez, inkluso ba, distribuzioak, bikoizketak, eta olen guk hola visualizatzen genuen Balentziaga. Lehenengo momentutik bukaeraino naizun egon momentu hor, inkluso zer dago gehiago kontrolatzeko, ba, orduan tela berri bat asmatuko dut, inork egin ez zuena, ez? Edo osea, personalizazio absoluto bat, ez? Eta, kalo, hor pretaportera datorren ean, dala pixkat kontrakua, ez da? Eta gaine ikara erizko harrakazta eukanean, ba horrek berarekin, bere ikuspuntuekin talka zuzena, suposatzen du, ez? Eta guetzako hori, narratiboki oso potentea. Osea, hor dago gatazka bat oso evidentea dena, ez? Baina aldi berian oso indartxua. Eta nahi izan genuen hortik abiatu, ez da? Eta aztu gabe jeinu bat zela. Zena, eta amaika orterekin egintzun lehenengo soineku bat, ja oso, oso detailatua eta oso berezia, hogeita bi urterekin irekizun etxea Donostian, Parisera juntzan, ordurako ja Espainiako erregina jantzen zuen, ez nahi, ez da aztu behar bere ibilbidatzen izan den, ez da? Eta oso irautzaila izan dela, ez da, gauzaskotan, formetan. Bera, bere evoluzioan irautzaila izan gabe, hori esaten ziguten, eta oso hori gustatzen zitzaigun baitera, ez da? Oso koherente izan dela evoluzio batean, baina evoluzio hortan, lortu dula ba, modaren munduan irautzaile izatea eta berez izatea, ez da? Eta ez bakarrik bere garaiko gainontzeko ba, jostunak, ez da? Chanel, Givenchy edo Dior batek esaten zuten, bueno, berazela onenetakoa ezen baldin bazan onena, ez da? Baina gaur egungo diseinatzaile askok ere, ba, bere, bueno, esaten dute, ez da? Gora ipatzen dute berak egintzun lana eta bera jarri zituen oinarriak ba, moda konkretu baterako, ezta? Dena kontrolpean esan duzue, baina hor bat zeuzkan eragin batzuk ere, bere gertukoen hainbat eragin, eta horrek lotura zuen erabat bere sormen prozesuan, eta haien eriotzak ez, ekarri zion nolabait lotura horietatik askatzea ere? Bai, bueno, horra aipatzen dira batez ere bi pertsona garrantzitsu bere bizitzan, ez, bere ama, jostuna zana eta nolabait bere bitartez sartu zen mundu honetan, ez? Oso txikitatik ba gaina horrela ezagutu zuen ere ba Torres etxeko markesa, ez? Bueno, gero Fabiola erreginaren birramona izan zana, ez? Eta kao, berak Getarian pasatzen zituen udak, eta orduan Balentziagaren amak egiten zizkion lan batzuk, ez? Eta horrela ezagutu zuen markesa, Kristobalek, eta berari egin zion lehendabiziko soinekua ere, ez? Amaika urterekin. Orduan, bai, bere ama oso eragin handikoa izan zan, de hecho, bere ama Izagirre abizena zuen, eta Espainiako, Madrideko etxea Eiza zan, Eizagirretik han zetorren izena, eta oso presente ontzan beti, ez? Eta gero, Blatzio Datanbil izan zala, ba, berak izan zuen lehendabiziko bikotea, segun eta zein galdetzen diozun, ba, horre ere eufemismo asko eman dia, ez? Eta askotan, ba, igual, bikotea esan ordez, ba, hori, bere laguntzaile, bere bazkidea, baina egia da beraien arteko erlazioa oso fuertea izan zala, eta bera hiltzanean Cristobal Balentziaga moda usteko zorian egon zan, ez? Ze, bueno, horrek suposatu zion, ba, Cristone xoka, ez? Ze oso modu repentinoan hiltzan, ez? Eta guretzako bai Blatziok nola bai ba
bueno, representatzen du edo ez bakarrik ba bere maitasun platonikoa baizik eta bueno, nolabait ba bere enpresa edo sortzen lagundu duen pieza klabe bat, ez. Moda kritikariek Balenciagari aitortzen diote ez duela normalean bide errazen aukeratzen. Aukeratzen duela askotan komplikatuagoa den bide bat bikaintasuna bilatzeko. Zuek ere biderik errazena ez duzu aurkitu. Gaztelera, frantsesa, ingelesa ere bai beranduxiago, eta euskera ere tartean dago, protagonista Alberto San Juan Ika ere entzun dugu. Nola egiten da hori? Ba, ikararezko aktori eukita gurekin lanean. Zepea Madrid jarra da, ez dauka noski tutik ere ideik ez da euskeraz, eta frantsesez ere ez. Eta behak intzun zehia betetan edo, holako ikastalo espres bat, frantsesa edo pixkat landuaz, eta gero, ja, rodajean bertan okizun coach bat. Baina, karo, ibili da, estena batzuk grabatzen, Frantzian oso nabarmena dien aktoriekin, bost, lau, sei minutuko estenak, bea frantsesez hitz egiten. Hori, konstienti izan gara, batez ere, bueno, rodajean zaudenean, ba zatezu, buah, pasada bat egiten nahi dela, baina, ja, editatzen nahi zenean, eta izanean, ja, pixka kendu jarri hau bestiak, ja, ikustitu zunean, ja, distantzia batetik, kontuateza, zelako meritu dokan horrek, eta zelako gona izan behar zaren, hori sinesgarri egiteko, ez? Eta euskeraekin berdin, gutxiago dago, baina, bea amakin, hitz egiten du, ba hori, Getariako semia izango balitzezala, eta han ikusten zenun, ba, platuan eginan bitartian, behan saiatzen, arekin, bestiakin, eta, bueno, ba hori, ba, jendia harri jute usten du zentzorretan. Baina baita da hori, dalako, nik uste dut ikusi dugun, edo dudan, bentset, profesionalik, handien espada, handienetakoa, etzeudelako ordurik nahiko, beak, hobetzeko Balenciarekiko gertutasun hori, ezta? Bakarrik gauzatik ematen zion bildur asko, eta normala da. Zatzu, geniu bat, nahi badezu, erretratatu, eta nik ez daukat ideiaik ere nola jostu, nola joskintza nola ebinez, zela egin behar dut, hor jartzen urduri normala moduan. Bik justo hori esan behar nun, hiru ardura nagusi zitula frantsesa, baina nik uste frantsesarekin ja ba, hainbeste koutxea zala eta gora eta bera, eta ikusten zun aktore frantziarrek ulertzen ziotela, eta esaten zun, bueno, pues ja lortuet euskera, eta gero hortan gutaz firatzen zan, eta gero gehien bat, eta zarena zala berarekin zan hori, ba, josketaren kontua, ez da, eta claro, es que ez da justu bat izatea Balenciaga, esan behar zu, ez da, orduan ardurari bazun. Ba, jor batez ere gure esfortzuak eta bereak ere azkenian etzan hainbeste josten ikastea, baizik eta itxurak egitea, ez? Edo itxurak egiten ikastea, orduan, bueno, ba. Bide zaila aipatu dugu, kontrola aipatu dugu, zuek akaso Balenciagarekin izan ditzakezuen antzekotasunak dira horiek, ze esan duzue, sekulako lantaldea gidatu behar izan duzuela, hiru buru, zarete, baina nola egiten duzue lan? Bakoitzak bere ardurak ditu, dena elkarri konsultatzen diozue, hirurok dena kontrolatzen duzue, Así. Hombre, ba, pixka eta iromena. De hecho, gure asmoa Trintxera Infinita egin ostean zan berriro ere, ba, bin arteko zuzendaritzara itzultzea zehiru gehiagizkoa iruditzen zitzaigu, baino egia da baita ere, bueno, lehendabiziko seria zala, eta serietan esate duzu, bueno, ba, seia taldia, bueno, ba, banatu gaitezke, ez, nola baita, eta egin dezakegu, ba, biko taldeak, ez? Eta orduan, ala izan zan, rodajean ala izan zan, ez? Lehendabiziko bi ataletan Jon eta Aitor ontzian, bi hiru talauean Jonetani, eta bost eta seian Aitorretani. Orduan, bakoitza, rodajean lau ataletan egon zan, ez? Eta gero gure asmoa zan baitere montajean nolabait horrela banatzea, baina bueno, alde batetik hori antolatzea zaila dalako eta bestetik ere, ba bueno, ba azkenean guk ere badaukagulako kontrol obsesio puntu bat, ez? Edo kontrolarikiko obsesio bat, ba azkenean denok hartu dugu parte atal guztietan, ez? Bai aurretik, rodajean agian gutxiago, baina gero edizioan ere bai, ez? Eta orduan, bueno, ba, horrek gauzak asko zailtzen ditu, ez? Eta asko zaildu eta asko mantxotu ere, ez?
kasu askotan. Kasu honetan egia da montajean ere, bueno, ba, bai Maialenek eta bai Raulek gure bueno, editoreak ba, lan asko egin dute, ez? Eta guri gauzak asko erraztu dizkigute, ez? Baina bai, ez da erresa eta ez dakit agian badaude beste modu batzuk gauzak egiteko, baina guri azkenean horrela atea zaigu eta baita ere, bueno, ba pentsatzen dut hor badagola gure esentzi bat, ez? Bai. Ez, bai, horrela ta zaigu. Egia esan plana hasieran etzan nahi beste hori, zuk esan duzun moduan, baina gero ba, gure izateak edo eraman gaitu ba, horretara. Ez da. Eta baita ere hor lehenengo hasi ginala filmatzen, bueno, badago hor historia transversal bat kazetariarekin, hori kapitulu guztietan dago, eta orduan ba, horietan irura ginen, eta gero hasieran enginitun ba, lehenengo filmaketak Parisen eta Bordelen, horietan ere normalen irura ginen. Orduan horrek ere behar bada dana asko naztu du gure lan egiteko prozesua. Baina tira, horrela izan da. Ona daukazuna da, desempatea behar baldin bada gutxienez hiru zaretela. Bueno, baina hori teorian horrela da, baina gero ez pentsa. Hori goste genuen guk baita ere, eta Trintxera Infinitan funtzionatu zuen, baina honek gehiago eraman gaitu diskusiora. Hau da, ba, behar bada diskusio badakazu bin artean, hirugarrena ez da sartzen, eta gero sartzen danean, gero aurrekoak hirugarren horre izan dion horrein zerbait dauka esateko, orduan gehiago naztu da dana, kaso honetan. Baina, bueno, desempatea baino ez da nazteko izan da. Valenciagaren espiritu hori jandugula. Kontrola, gondela, utzi beharrean, ibiliga pixkat, eta ez da bai da horretan ere, ibiligaela, ba, bueno, netzen, emaitza uste dugola hobea dela. Ze azkenean, gure obsesioa pixkat guzti dut baita izan dela, jo, inoiz ez dugu egin nolako gauzarik, da gauza bat zei ataletan ez dakiguna nola dan, baina ez dezagun galdu gure ikuspuntuaen esentzia, ez? Eta nik uste dut hori ere asko gondala, ez? Porque serie baten bai gertaleke pertsonaia bat, edo trama bat, edo horrek dauka indarra, eta horren esklau ez dakit, baina horren menpe zaude, eta guk hori bai, baina nahi genuen, jo, baina ez dezagun galdu Moriartien esentzia, ez da? Hori izan da baita pixkat. Eta gero nik uste beste gauza bat ere asko kondizionatu dula dana, bat eite da lan taldea ez da, izan dugun lan taldea ba, maila handikoa da, eta orduan nahi duzu maila beran egun, eta gero baita ere errespetua Valenciagaren figurari, ez da. Bera horrela izan da, saiatzen zea zure neurrian ere maila hori ematen, ez da. Hor nolabait horrek ere behartzen zaitu daukazun dena matera, ez da. Eta zatean, ba, bea baldin basa nahin detailista denekin, izan beharko genuke guk ere detailista serie hau egiterako orduan, ezta? Bai, Jose Mari Klenoa aipatzen zuen moduan jantzitegiekin, baina baita ere ba dekoratuekin, bueno, hizkuntzekin, aktuazio danarekin, ezta? Eta orduan ba saiatu gabe intzat detailistak izaten, ez dakit lortu dugun edo. Respetua bere figurarekin eta bere lanarekin, ze jantzitegia azkenean bada, beste protagonista bat, lantalde handi bat aritu da, Valenciagaren lanak birsortzen, Disney etxeak jarritako baldintzen gainean lan egin behar da, animalitatik eratorritako produkturik gabe, eta hori eta horrek berak ere ekarri du zailtasun handi bat. Hori zenbateraino kontrolatu duzu ezuek, edo gainbegiratu bai, duzu ezuek? Bosotzaia zan hasiera batean batez ere, ez? Ze jantzi aukeratzea, ez? Eta ze hor, ba, seriak nolabait saltoak ditu denboran, ez? Eta orduan, bueno, ba, zentratzen zea momentu batzutan eta behar dituzu esanguratsuak dian jantziak, baina baita ere urte hortakoak edo, eta orduan inberra dakazu errepaso oso bat, ez? Eta gero egitea posible dianak, ez? Ba, zuk esan dezunagatik, edo baita ere, ba, kasu batzuetan agian esaten zen, jo, asko gustatzen zait soineko hau, baina ez dago, ja, ez dago aukerarik edo tela hori eukitzeko. Ez dago lako aurrekonturik, baizik eta existitzen ez dialako. Gaur egun existitzen ez dian telak badaude, ez? Orduan, hor bat zegoen alde batetikan egokitzapen lan bat, eta bestetik, bueno, ba, aukeratu beharra, ez?
eta era berean guk nahi genuen baita ere Balentziagaren edo evoluzioa ikustea, ez? Kolekzio bakoitzean bai egia da badagoela joera bat, baina baita ere soineko desberdinak nahasten dira eta agian esaten duzu jo, baina hau 48koa da, baina berez ez dauka 40ean egindako beste batekin diferentzia handiegirik, ez? Orduan izan behar zuten esanguratsuak, historio bat kontatu behar zuten, evoluzio bat kontatu behar zuten, ez? Eta alde hortatikan, kasu honetan, jantziak sartzen zian modu batean gidoian, ez? Eta orduan, bueno, hori aukeratzea eta zaila zan, eta erronka handi bat izan da, ez? Disney Plus etxeak aurkeztu du hau jatorrizko bere lehen lan espainiarra bezala. Zentzuertan proiektuak asko kontrolatzen ditu, aske izan zarete une bakoitzean zuek nahi zen ituzten erabakiak hartzeko edo izan da baldintzarek? Bueno, nik uste dut Kristo Valentzia telesaila guztiz gurea bezala sentitzen dugula, eh? Osea, zentzu horretan bai ikusten dugu gure, bueno, ikuspuntua eta gure bizkate erabakiak eta hor daudela, ezta? Eta hori esan da baita, bueno, hasieran gidoian eta utzi ziguten askatasun guztiarekin lan egiten, ekoizpenean ere bai, eta edizioan jaka azkenean bukatzen ari danean telesaila aurkezteko, ezta, izango dan moduko ze hori azken fase horretan, eren ikusteot askeak izan ginela, baina noski ja hor bazituzten gauzak esateko, ezta? Beek ja eta bueno, ondo dago, Ze azkenean behai kontrolatze dute medio hori gu baino askoz gehiago. Behai dauzkate datu horiek, behai dakite 8. minutuan zema jente deskonektatzen dan, bigarren atalea zema jente pasatzen dan, eta gaina behai dia diru jarri dutenak, orduan hor ez da bai da gutxi. Baina egia da, bueno, luzea izan zela prozesua ediziokoa, eta guk auki genitula behekin eta bastante bukaeran bentzet, bastante, bueno, ikamika, normalak, baina igual gu haimon juta ez gaudenak, ze guk normalian, bueno, guk egiten dugunean, bai irakusten dugu jendeari, bai jasotzen dugu jendearen feedbacka, bai entzuten dugu ekoizleak esan behar duena, baina bai sentitzen dugu aldean azken mosketa gurea dela. Ez da hemen horrela ez da izan, oso gertu egon den arren. Osea, ez da, beste plataforma batzuetik eta askotan entzut dituzun gauzak guri ez da izkigu gertatu, hori ere hola da. Baina, bueno. Getariko arratoia jarri duzu Parisko George V-aren etorbidearen edota New Yorkeko 5. abeidearen pareko garrantziarekin, ez? Hala islatu duzu azkenean. Handia bezala nazioarteko sona izan duen euskaldun baten historioa orain gontan ere, pantailara eraman duzue, zuen zigilua hori da batez ere? Bueno, nik esango nuke puntu batera iritsi gala azken aldian gaudela bizitza errealean oinarritutako pertsonajeekin gora eta bera. Hasi ginean handiarekin, gero La Trinchera Infinita genuen etzala personaje bat, baina baitzan kontenedora bezala, ezta? Azken pertsonaje erreal askoren nazketa bat. Cristobal Valentzia egin dugu eta filmatu berri dugu Marko izeneko pertsonaje bat eta justu Marko... Eta etzaizkigu biopikak gustatzen. Hori esaten dugu, baina bueno. Eta aurretik Lucio egin genuen, claro, baina Lucio dokumental bat zan eta bueno, tira, baina bai, baina egia da sartzen da baitere pakortan. Baina lau hauek jarraian eta Marko nik uste itxi izten dula edo itxi biharko lukela etapa bat. Gure asmoa da ja beste... Beste gauza batzuk egitera pasatzea, ez da, hori da, asma baino, bai, erakargarriak egiten zaizkigun bizitzak dira, pertsonaiak dira, irutzen zaigu, behar bada, beraien bizitza baino gehiago ematen digutela hitzakia beste gauza batzu eta zitze egiteko, eta orduan, nolabait, aprobetsatu egin ditugu, ez da, nahi deguna kontatzeko. Eta, bueno, Valentziaren kasuan ere, horrela izan da. Etore Markorekin ari zarete, baina Jon esan duzu, aurrerago beste zerbait diferentea egitea dela zuen nahia, helburua edo, zehaztuta dituzuen, nondik nora joan nahi duzuen edo... Bueno, pixkagoaz filmez filme, baina beti dauzkazu ez, edo garapenean edo beste proiektu batzuk, eta urrengo udazkenean beste filme bat grabatuko dugu, eta kasu honetan nik uste pixka bat itzultzen gehala... Gure lehen filmaren unibertsora, ez? Edo igual gertuen dagoen filma ora izan daiteke, ez 80egunean, eta urrengo udazkenean grabatuko dugun filma pixka bat mundu horretan edo mugituko da gehiago, ez? Valentziagak
egunerokoa omen zuen bere lanerako, bere sormenerako eta oso lagungarri gainera arratsaldeko meza. Zuen kasuan, orain ere Arantzazun egin duzu itxialdirik? Ba bai, egin dugu, aste bete do, itxialdirik luzena. Ni gustot, ostia lan juritxi zala, eh? Aztelen bai, igual, bai, bai, igual bai. Lau tarde. Bai, bai, ondo datorkigu. Bizkate, krisi daukagunean, beti, ez? Ba, ondo datorkigu gelditzea, eta pixkat olako arbel batien ikustea zer daukagun, eta kasu honetan egia da, baita, ba, hori, esan duguna, zeia tal, dimensio hori, oitu gabe, ba, lehenengo aneko ondo daukagu, baina bigarrena, aber, zerta, ba, bigarrenak ez da, baina irugarrena, ba, oetu, baina laugarrena, berriz, osea, beste kodigo batzutan ibilika, baina ondo datorkigu. Eta, de hecho, ze hartatikan edo egun haietatik ateazan sekuentzi bat Arantzazun, baina azkenean ez da bai, montajean erorintzan, baina bai gero Arantzazun egon ginen grabatzen, osea que... Lan egiteko modu honetatik zerbait gordeko du Moriartik beretzat? Bai, nik uste dut esperientzi bat izan dela, zentzu askotan, eta bai, ez dakit zer esan, alde negatiboan edo esango nuke, ba, konturatu gerala, ja, definitiboki, ba, hiru zuzendari egotea hola proiektu batean, hirurak sartuta ez dela behar bada metodorik onena, hori batetik, hori zentzu negatiboan, eta zentzu positiboan, hainbesteko rodajea izatea, hainbesteko egunetako lanak, eman digu, nik uste, freskotasun bat edo, filmatzerako orduan, orain nabaitu duguna pelikula egiterako orduan. Azkarrago jungera, gauza batzuk argiago bezala genitun, eta orduan, ez dakit, desberdin sentitu gara gauza askotan, ez da? Eta orduan, etxea oso kontziente, baina nik uste zerbait eman digula horrelako produkzio handi bat eta hain exigentean serie bat egiteak. Ba, Aitor Arregi, Jose Mari Goenaga eta Jon Garaño, estreinu eguna duzue gaur, hasiko dira laizter, WhatsAppak iristen, eta ez, emotikonoak, eta jendeari zer iruditu zaion, iritsiko zaizue. WhatsAppak dian bitartean ondo. Baina jendeak ez dizu WhatsAppa bialduko esateko ze txarra dan, ez da? Kalean taia garikusiko dugu, edo prentzan irakurrita, edo baino. Ez dut gehiag irakurtzen, ze oso urduri jartzen nago, oseak, normalean gero galdetu iten, ez esan du, edo ze esaten dute, edo... Oeto iristeaz, espadi iristen, ez da hain inorrik ikusten hau. Seinale txarra, isiltasuna. Eskerrik asko, gaur Euskadi Irratira etortzeagatik eta zorte hon. Eskerrik asko zuei. Urrengora arte.